Egunon guztioi, Aizarna Zabal eta Zumaiko ume guztioi hemen gaude berriz, zue guztiokin, katekesiseko beste saio bat emateko. Eta hasi baino lehen egingo dugu errepaso txiki bat, bai? Gogoratzen zarete nola ikusi genduen, bai, erregeak joan zirela Jesus gurtzera, bai? Eta erregalotxo batzuk eman zizkioten. Gogoratzen zarete, eta gero baita ere hitz egin genuen nola guk ze erregalo eman genezaken Jesusi, bai, gogoratzen gure bihotza esate genuen, bai, guk maitatu behar genuen eta gure bihotza erregalatzen geniola Jesusi. Gogoratzen zarete, orain beste gai berri batekin hasiko gara eta ezagutuko ditugu, bai, Maria eta bai Jose, zein diren Jesusentzat. Bueno, Marijek esan duen bezala, erregeak iritsi ziren Belenera Jesus gurtzera. Bueno, geroia, Belenetikan berriro Nazaretera bueltau ziren Jesus, Jose eta Maria. Gu bezala, Jesus haur bat zen eta ikasi izun bere gurasoetaz ikasi bertzuen guztia. Mariak erakutsi zion ibiltzen, erakutsi zion hitz egiten eta baita ere otoitz egiten. Jesus bere amagatik, sentitzen zuen maitasun pila bat eta ikusten zuen bere amaitan, edertasuna. Azken finean, guk gure gurasoetan ikusten dugun bezala, ezta? Guk gure amai behitzen diogu, eta iruditzen zaigu ama onena, ama politxena, ama ederrena, eta ama maitagarriena. Jesusek ere, alaxen ikusten zuen Maria. Eta, Jesusen etxian, Nazareteko etxe hortan, beti alaitasuna eta maitasuna zegoen. Ea guain, ze jakitzen dugun Josei buruz. Helenek esan duen bezala, Jesus adi entzuten zuen bere gurasoai, Jose eta Mariai. Maria eta hitz egin dugu, hain ezagutuko dugu Jose. Ze lan zeukan Jose? Ze erakusten zion Jesusi? Badakizue ze lan zekan Jose? Jose zan arotza. Eta Jesusi erakutsi zion arotza egurrakin lana egiten. Da poliki egite zituzten etxeko teilatua, zehazkak, maia, eta lan hori dana, badakizue Jesusen etxean zer nahi zuen izan ere, maitasuna. Ze lanak ondo eginda ere, maitasuna da. Orain, kantatuko dugu abesti bat, batzuk badakizue, baino danok ikasiko dugu. Eta nahi dugu esan, Jesusen laguna nahi dugu izan, eta hori dana. Badakit batzuk aizatela saiatzen eta horrela, baina, geuk ere saiotxo bat egingo dugu. Nik badut lagun bat maite nauena, maite nauena, maite nauena. Nik badut lagun bat maite nauena, izena Jesus, eta berak ezaten du, aita dela jainkoa, eta berak ezaten du, aita dela jainkoa. Nik badut lagun bat maite nauena, maite nauena. Nik badut lagun bat maite nauena, izena du Jesus. Eta berak ezaten du, aita dela jainkoa, eta berak ezaten du, aita dela jainkoa. Eta orain, itxasuk aipatu duen bezala, Jesusen lanbidea arotza zen, eta besteak beste etxetxoak egiten zituen. Orduan, proposatzen dizuegu asteontako eskulan bezala, zeuentzako etxetxo bat egitea. Lana izango litzateke lehenik eta behin etxetxoa margotu, zuei gehiago gustatzen zuen moduan, eta gero gurasoen laguntzekin kontuz eskinak moztu
eta poliki tolestu. Azkenik, punta hauek pegatu eta zuen gelarako etxetxo poli bat geratuko lirateke. Tu nombre es Rita Otilia Clementina Cesaral. Kurs Roca. Kurs, genial. La vida de Roca es diferente. Me gustaría que conocierais a mi nieta Roca. Papá trabaja en la ISS. Oh Dios, qué crueldad. Su yerno está con ISIS. ¿Qué tonterías estás diciendo? Hola, papi. ¿Qué tal con la abuela? Es genial. Ahora pasaremos a la clase de quinto B. Buenos días. ¿Otra vez el ovillo de lana? Cuéntanos. Necesito un certificado. No podré terminar mi entrenamiento como astronauta. Al parecer, los 180 pasajeros están a salvo y, según los testigos, deben su vida a una niña. ¿No tienes miedo? Si tuviera miedo, ¿serviría de algo? Roca enseña a todo el mundo Soy Roca. ¿Cómo te llamas tú? lo que realmente importa. Casper. ¿Quieres que te lo devuelva? ¡Oye, para! ¿Por qué haces eso? Así no se hacen las cosas. Necesitamos un tutor legal. Yo soy mi propia tutora. Hija mía, hay leyes que debes acatar. Por favor, dale la bienvenida con los brazos abiertos. No es culpa tuya ni mía. Solo traes desgracias. Cada uno con su propia historia. Pero estoy segura de que mi madre no hubiera querido que estuvieras siempre triste. Y tampoco lo querría tu familia. Papá, te quiero tanto como de aquí a la nada. Cuando quieres algo lo consigues. Es lo que mi padre dice siempre. Nunca he conocido a una chica como Roca. Roca cambia el mundo. Próximamente.